Eta gero, 11 urterekin Eibarrera hori ikasten. Noik Eibarrera, ze gure lehenguzu bat, amana, zoan zuzendera eskolan izan. Eta arek, ezautxan aikei, pildik mutikue gurego, bere etxera, eta horre. Eta hainek esaztan baten, kuen biogerremure, da preguntek zaila bente, hormatxea eki, batxea zeretik, guretako dut, eta preguntek. Da hori, trena hartu, da gunitzen erremure, bakarrik, eta han, egiztazen, da etxek esaztan. Eta, doka probatetik hor balio guan. Baina tranquil gunai, ze bueltan beha atxurra menago hori. Hori horiako oso ondo. Eta, junitzen, aregiztan ezaminatxo bat, kebra batzuk epinizta zen. Bera hondi nio goxiri, ni gari honitzen bera hondi goien hauan, zekara, trena, merkentzile, sartiteari pasentxueria ermunen guan ni, eta, egiztan ezamin, eta, gero, bilitxoan albizio berak ezaten, baliona, bela. Eta orduen, hori do, juritzen berrezko bat Felix Urtiaga, urangoko bizizan da gero, berrezko razoan hori, daregia partikularra, Ibarren. Eta hori nintzen partikularra preparetan, eskolomileko ingresio egiteko, eta hori nintzen berekin, amaik urta sartzen zua, baina kasualia die. Nik unitzen nien, 14 urtera arte pinitxean, zarrera eskolara pinitxean. Daguna honintzen, urtegi berakin. Eta gero, hazen nintzen eskolara pinitxean, ez dut? Eibarra. Boseta guen, barrebia zegoen traktureko lagundu lehenengo ordutan, trenetik berdurak egute, besti egiten. Baina gero horra zian da, Eibarra zezuan, beste zabalkundu bat. Beste erabateko bizitza. Eta gainera nik zubertan dugu joan, ze bertako familia batek, Gutierrez Laspita zozen, bosemezek zen horruen, eta gero zentzioa gainera errepublikanu esalak izana. Nafarra txetu, baina errepublikanu, baina gero lutzto, eta familiaretan, nire ikutu nintzen, bestatzen, eurekin, datza baskolarako zirekoen berrien, beskaldu eurekin, azta zerien, eta orduan bakarra telefonua hauan, beste gozoatzeko guazan, beste gabateako, dakaro, eta Ibarra, lehen tierra zibil, bexen tierra zibil bat planteatzi, gero, Andran, batez be Andrak, beste gabateko posizio bat zekean, gure txin aite, eta Andri bai baina beste posizio bat, hor dira esan zabaltzie beste erabaterako diferente. Bastarde batetik, ez da barrezen karen bizi, bastarde batean biziak, gero hori Ibarrera, eta Ibarren beste ambiente bada. Beste ambiente badago, ez da, diferente, eta horren, bizitemak diferente ditu, ez da, bizi diferente.